Musika zuzenean telebista saioaren 75. atalean trap giroak nagusituko dira. Ni Zuritazuneri taldeak gertutik ezagutuko dugu eta beraien erritma eta erritmoekin gozatu. Gorakadoak mugimendu baten izeberraren punta izan daiteke Ni Zuritazuneri, egungo musik eszenan toki bat bilatu nahian. Erreportaje honekin batera, Peio Artabe abeslaria biluztuko dugu. Eskean Kristo taldeko kidaren gustoko diskoak, kantuak eta aretoak ezagutuko ditugu laburrean. Eta honekin guztiarekin batera, musika albisteak. Euskal Herrian ere trap musika egiten da. Ez dira asko, baino geroz eta gehiago dira, gorakadoan mugimendu bat irudikatuz. Ni Zuritazuneri bikoa izan daiteke horren esenplu bat. Norzone eta Fanik osaturiko bikoak disko berriak aratu du. 7 izena darama 14 kantu osatuz guztira. Ezagutu ditzagun biak. Eta malizia harturik, jeloskor dagoena ez du inoiz bakerik. Negartiarra da beraien esbitz, bizitza biziga bezaukerten biderik. Ez da zentzu handirik, bere barneko komerik. Dauzka gainitu ez dinik, nazka botak azurik. Komontra zertzenit, impotentzia handa. Ez du gustoko bere burua, ez bere zitalbin zimodua. Eta bestak nola ikusten duten bere irudia euskorra. Ez du bera izan nahi beti eskorra, bere amaren maskorra. La concha su mare, no bombean amor como Ni Zuritazuneri zale. Kate egiteko baino ez dira bizi, take it easy. Ez dakite galdu gutxi jo irabazi. Ni Zuritazuneri trap and roll ACDC, gutizi. Inbidiaren zaborra da zaitu merezina, ez da bere bildurra. Zabaltzen duguna da gure arbaso bere oiu. Gehatzen ginean, ez eta pixkanak hasi izan Ni Zuritazuneri kontzeptua garatzen pixka lagun artean. Eta erabili genitun maketa bat egin genuen. Nortzonek zituen bangaikuren base batzuk eta ginean Bilboa eta grabatu genuen Maixa eta Jaguarekin gure lehenengo lana izan zana edo maxi bat grabatu genuen. Eta ja bertatik aurrera izan pixka proiektu seriotasun bat hartzen juntzan proiektua gure lehenengo diskarekin, musikalai diskarekin. Ja izan pixka proiektu osoago bat osatzen eta izan jende gehiago parte hartzen, produktore aldetik Eguzkiaren Semea, Kriminesku, DNG, baita sartu zen pixka gure musikal produzioa egiten. Eta gero bideoen aldetik baita ere hasi ginen Arriguriko jendeakin lan egiten eta orduan pixkanaka proiektua gugea ikusten dien aurpegiak, Ni Zuritasunen aurpegiak eta abeslariak, baino gero osotasun badago eta jende askoren arteko proiektu bat. Argi dagona Ni Zuritazuneri taldea Fani eta Nortzone direla, eta hortik aurrera Fani eta Nortzo elkarlanean aritzen dira talentodun jende andanarekin eta jende hoi iten du posible Ni Zuritazuneri taldea aurrera eramatea. Sartzen da Taupak Alkartea, sartzen da Arriguri, sartzen dira Kriminesku, Maixa, Ibai Bengoetxea, Gaizka, Franjuntxo, Moises no duerme. Ordu, Ni Zuritazuneri zer da? Ni Zuritazuneri dira Nortzo eta Fani, Fani eta Nortzo talentodun jendearekin elkarlanean. De aire itzeiten Barcelona, zuezara Bilintx, ni ez naz Madonna. Argiago ikusten, landerrekin Molotoven. Ni Zuritazuneri, más que predicen, hau se produce. Gustoko baino, kalean gaude. Sortzen sarea, Barakaldotik, Bilbo Zarretik, zure
etxeraino. Ni zuri eta zuneri bikoak disko kontzeptuala osatu du. 7 bekatu kapitalak erreferentzia hartuta, 14 kantu berri sortu dituzte. Denborangoa, nortapatxeko. 7 bekatu kapital eta bere 7 kontrakoak, ez? Denok dauzkau pixka denetarik hor batun, ez? Beti gainera gure burua sartzen, ez bakarrik gizarteari kritika sakon bat eiteko, baizik gure buruari, ez? Autokritika ariketa sakon bat, ez? Bai, hasierako idei esan zen, idei kontzeptuala, eta horren arabera, hasi ginen pixkat instrumental bakoitza aukeratzen, eta horren baitan ja abestiaren letrak eta grabazio egiten. Funtsezkoa zen, ez, lotzea bai tematika, bai letra eta bai musika, ez. Adostea pixkat, abesti bakoitza bere gorputza izatea eta bere zentzua, ez. Sarri geneukan oreka bilatu nahi genula, ez, eta azkenean arrokeria dago alde batetik, baina beste aurpegia humiltasuna da, orduan nahi genuen tratatzea txampon bateko bi aurpegi, ez. Alde batetik ez da karrik el caballero la mano en el pecho, baizik aizu, neskak hemen gaude eta izorra izuei, ez, 2, eta 5, 7 bekatu. Orduan zen gonbidapen bat berpizkundeari, errena izantzari, ez dakit nola esan, utzi atzean kode zarrak, eta kode horiekin zozer berritzaile, berriaino berritzaile saiatzea, ez. 14 abesti dira, baina ez gara 14. Rap giroetan abiatu zuten musika bidea orain dela 5 urte. Azken diskoetan trap aldera biratu dute, are gehiago zabalduz musika koktelera. Azkenean rapatik gatoz, baino trapa, ez dugu ez da ikusten beste estilo musika, azkenean evoluzio bat bezala ikusten dugu eta mundu berdinetik edo ateatako musikalitatea eta instrumentala ez dira raparen igualak edo hemen zegoen raparen ideiaren igualak, baina guretzako raparen beste adar bat edo bezala ikusten dugu. Bai, azkenean trapa ikusten dugula raparen evoluzio naturala, beste musikalitateekin ematen dula guretzako joku asko. Gero oso garrantzitsuak dira apalak, grabiak, zuzenean baita botatzeko dauka guretzako beste indarra, eta guretzako oso importantiena da pixkat gainditzea trapak daukan aurreiritziak eta trapa daukan edo sortzen duen eredua. Guri sortzen duen eredua bosta xola. Guk egiten dugu sistema egiten duen igual. Traparen jokuan sartu, daukan zentzua ustu, eta guk nahi dugun eta estimatzen dugun mezua ezarri. Trap asko dago munduan, baina zergatik erakusten dute bakarrik trap zakarra, matxista, trap asko dago munduan. Zergatik bakarrik sustatzen dute trap eredu bat oso puntuala eta konkretua, orduan guk errebelatzen geha eta esaten dugu. Guri gustatzen zaigu trapa, ez zaiguna gustatzen da, sistema saiatzen duen eredu hoi sortzea, ez? Eta guk gure erara sisteman barnen, obviamente saiatzen dugu, trapari beste funtzio bat ematea. Azkenean sortzen dugu, askatasunez sortzen dugu eta nahi dugun sentitzen duguna eta bizitzen duguna idazten dugu eta ez dugu ingo irudi bat emateko ero gure realitatetik kanpo edo gu bizi dugun zehozea bestuko, ez? Azkenean hori badaude beste estilo edo estereotipo bat sustatzen duten taldeak edo gu azkenean gure askatasuna lantzen dugu musika honen barruan. Kultura libre zale, sentitu nahi zoain arte. Artistek berak ez garen jarrera balidatzen dute. Batzuntzako lapurrek, bestentzako eskubide. Bitartekariz babes lugari eta sumale. Lapurketa noiz arte.
Copyrighteko mertzenari joa kontrolatzen dizute. Hori izen dezu jarri, jartzen badezu ordain. Oraindik rock musika nagusi den Euskal Herriko musik estenan, apurka leku bat egiten ari dira. Ezin da oraindik mugimendu sendo batez hitz egin, baino badira erreferentzi errealak. Hombre, pagale. Oraindik ez da mugimendu bat, baino bai nabaria dela, bai rap eta trapa euskeraz pixkanaka bere lekua eraikitzen ari dela. Gu geure kabuz nizuritasuneri defendatzen dugu, eta azkenean gure aportazioa da beti arriskatzea. Eta nahi eta herria ez ulertzea, gu trapa euskera zeitea guri bosta xola zait. Ezintzu bizitzan ez errein, egiten badezu besteak zutaz espero dutena. Ze espero dute besteak zutaz. Besteok bera bizitzaz bizi behar dute, eta guk horrela bizitzen dugu, eta traparen bidez zabaldu eta adierazi. Eske konparatzen baldin badezu Euskal Herria New Yorkeko mugimenduarekin edo hiri handiko mugimenduekin normala da, hiri handietan beti rockarekin berdina gertatu zen, eta azkenean bai egia da Euskal Herrian oraindik rocka dela gian mugimendu edo baita ere gertatu denaren historia izan da, azkenean evoluzio naturala izan da baita ere musika elektronikoa eta pixkanaka junda sartzen, material berriak daude, hiri handietan beti izan da edo errazago edo beste estilo batzuk sartzea. Baina denborarekin agian baita rocka duen lekua orain hemen izango du rapak edo trapak edo elektronika edo rigia. Hori ezin dugu jakin, izango da pixka dena denborarekin agian ikusiko da argiago ez. Euskal Herria ez da inoiz izan plaza erresa. Roka sortu zenean Euskal Herrian baita ikusi zutenean Benito Lertxundit hauek gitarra batekin esaten zuten nola posible Euskaldun batek ez egotea panderorekin, ez? Orduan beraiek baita atzeratutak hasi zien rock mobidan. Eta jendia hemen ez duen ulertzen roka eta euskera zuize hostia zen Amerikar mobida bat, ez? Eta orduan azkenean rapa eta trapa eraikiko dute roka eraikizuna, ez? Azkenean. Gero, dago gauz bat super garrantzitsua gazte jendentzako, ez? Zuk leno talde bat osatzeko erosi bertzen gitarra, bafle, basua, bateia, ez dakize, oain, horrelako kutxa batekin, mutil batek dauka bere etxian orkesta bat, ez? Eta hori baita, gauzak aldatuko ingo ditu, ez? Banda jarraituko dute, ezinezkoa da instrumentuak desagertzea, baina bai gazte jendeari erresten dio asko konposaketa egiteko eta. Berri, eta segi, banaka, pixkanaka, esartzen dute la mekanika. Euskera da nagusi kantuetan, baina erderak eta ingelesak badute bere tokia. Naturaltasunez uztartzen dituzte hiru hizkuntzak, askotan kantu berean. Guk naturaltasunez egiten dugu, agian ulertzen du baita jende askorentzat arraroa izango dela edo baina guretzako naturala da eta alde batetik gure egunerakotasunean ez dugulako bakarrik hizkuntz bat erabiltzen, ez? Hombre, ingelesa ez dugu erabiltzen, baina hitz baten bat edo esaldi baten bat baita sartzen dugu. Baina gero ni adibidez rapa hasi nintzanean entzuten ditun taldeak euskeraz eta ingelesez egiten, hori ja indute talde askok, hizkuntzan nahastearena indute talde askok, agian hemen ez. Ez dakit, lehenik eta behin suposatzen duen terapia, suposatzen duen irekitzen dizun bidea zure bizitzan desorekan dauden hainbeste gauz pixkat orekan sartzeko. Birziklatze planta bat bezala da guretzako musika. Guk ez ginen jaio showmanak izateko, baizik, ezagutzen ginen, beti geunden idazten, terapia modun, kanporateran barruan zeona, eta. Bai, eta gustatzen zaigu, baita hizkuntza, esaten duzunaren arabera, hizkuntz nahasketa hori, musikaltasun hori baita lantzea, agian ez abesti guztitan, batzuetan gehiago somatzen da hizkuntz joko hori.
Mensaje, kalitate, ez da lurtarra zero gravitate. Horere eta hitmake eskuate, hirugarren dimentsioaren maiestate. Hemen gaude, behar junda jakin, trap xolomadaren antzerki. All the working, all the making, deitu dezakezu eskurten. Bere ingatuta gaude, ez dakigu noiz arte. Beti horrela izatea gustauko leike, shake DNG squad maken, erritmoaren magiaren menpe zutik. Ez digute ulertzen dutik, zuzenean Euskal Herritik, nizuritasuneri explicit. Sustraiak, abanguardia. Produkzio lana handia da diskoan, hala ere, ez dute egin zuzenean egin ezin duten ezer. Autotunea eta ahots efektuak badira, baino bere lekuan. Uroinen azpian dugu. Nahiko bortitza, ez? Nahiko afuegote eta matxamartillo. Segia pixkanaka lantzen eta espero duguna gerozta gehiago hobetzea eta zuzeneko potente bat eukitzea. Azkenean grabaketa bat egitea edo zuzeneko bat egitea ez da berdina. Baina hori esaten nizudana, ez ditugu abestiak edo ez dugu playbacka egiten, ez? Saiatzen gera, ondo, ez du diskaren soinu hori autotunea erabiltzean eta horrelako gauzak erabiltzen soinua ja erabatekoa da, baina gero zuzenekoan ez gea asko aldentzen soinu horretatik. Saiatzen gera antzekoa egiten, ez? Egin genezake 1000 perlada, 1000 historia eta horrexatik ez ditugu egiten. Gero zuzenean botatzeko azkenian Orduan saiatzen gera, moldatzea horreka bilatzea eta gero nik uste ez dela hain erresa kontzertu batean egitea diskan igual. Baina, nik uste nahiko ondo moldatzen garela. Gero ez da hobeto, nabaritzen da, azkenean gero baita daukagu DJ bezala aitzol itzaletan zua dela basurde magiko bat, ez, eta, bai. Bai, dena emote duen kontzertuetan. Bai, ondo pasatzen dugu, hoi seguro. Ez dugu abusatzen, ez da autotunea sartzen diogu bere puntua, baina gero zuzenerakoan eramateko ez daukagu arazorik. Ulertzen dugu jende asko autotunekin abusatzen duenean, azkenean nola eramaten dezu hori zuzenera, ez? 7 diskoa kalean, zuzenekoetan murgilduta dabil nizuritasuneri. Bide batez, trap musika ezagutarazten eta zabaltzen. Bai, baditu kontzertu batzuk, oain apirilean, gobea martutenen, gazte topagunean, gero maiatzean baita hemen Donostin. Eta pixkanaka kontzertuak lantzen jarraitu, atera dugun diska jendeak ezagutzeko eta entzuteko, baina baita ere lehen oitzen dugu ez. Zu azkenean sortzaile bezala jarraitzez du baita ez burua dakazu beti musikan egotea da eta jarraituko dugu egiten. Gure lekua munduan. Bai. Claro. Azkenean orain gaude horretan, ez? Pixkat lan berriaren kontzertuak eta prestatzen, baina era berean hastentzea pentsatzen eta sortzen abesti berriak edo beste proiektu berri batentzako ideiak eta jarraituko degula bilatzen gure lekua munduan musikaren bidez. Eta punto. Orduan jarraituko dugu, ez? Nizuritasuneri geratzeko jaio da, eta jaio zen saiatzeko bere erara herri txiki honetan historia egitea. Delirium Tremens edo horrelako taldeak bezala, ez da hain zaila, hostia, da lan egitea eta sinistea egiten duzuna, ez? Eta ero bestia sinistea baita. The Cult, Dudi P, Ian Astbury eta Billy Duffy. Nintzako grupazo bat. Ikusi odaz ja, kasik 4 edo 5 bider, da ikusiko naukez beste 55 bider.
ze amaizen sortuz grabitatearen aurka. Ze amaizen lehenengo diskoa da, entzun hauena, eta engantzaute gelditu nintzen. Dekoz kanta oso onak, eta ero deko stoner kutsu bat, aritan epoketan horretan bastante stonerra gaztea bastante horre azako ibili nintzela eta asko guztetan jatan diskoa. Eta eureri be esan da deko txiet, askotan aiurari eta pitiri da... Babitu, kanta simple bat, niretzat harribitxi bat, Elgoibarko Koska izeneko talde batena, Garrastasuna. Kanta garratz mikatza, irudituten jata, oso polite. Simplea, letra gabe da labur-laburre, bai. Eremuko dunen atzetik dabil, zulo urdin guztiak miatu ezinik, eta eurizitalari esker bizi da. Ikusi zituen gurpil zutsuak, arranotu zaizkio amoratu, eta bazter batean aurkitzen da. Itoiz. Niko Etxart, Jim Morrison, bueno, asko. Niko Etxart esango dut, Niko gazelituko naiz. Ni diskoaren garaikoa da, diskoa CD. Eta deko da CD pilo bat. Baina, pilo bat, da ondino erosten dodaz. Eta, bueno, eta gaur egun, mundue norabide horretan doalako, ordenagailua, streaming. Baina, diskoa. Niretzat beti Lemoako Karabie gaztetxea. Guke taldeak Ezkean Kristok konzertu gehien bertan emon doguz, eta bueno, guretzat badeko esan nahi berezi bat leku horrek, eta horregaz elituko naz. Eta gero beste leku bat, oindala gitxe zergautu nahuena programa hau egiten duen Koldo Otamendiren eskutik Portuko Rampi. Bueno, potxolada bat. Bilboko Kafean txokia. Kontzertu gehien bertan ikusio daz, huergan be gehien bertan urtetanaz, eta Bilboko Kafean txokia bai. Urbiltasuna batik eta antxe goten garelako. Asko, eta beste asko bat akorduen azite, imagina. Baina bat, dekote holan akorduen berezi izan zalako, da... ez gaitik, ondo, baina Wolf Mother Bartzelonako Sala Apollo. Wolf Motherren lehenengo diskoa iruditen jata diskazo bat, nik ikusten dut ja 3. diskoa bat, Victorious akorretan. Eta pasan hauen, fenomeno, ume baten moduen. Eta kortanaz erosin hauena, mekamoen aletxe, mertxan guztia taldeana. Ez dakiz gaiti beha pozik ikusten hauen kontzertu hori. Lehenengoa exactamente ez, baina lehenengoetarikoa ertzainaken bilduma bat. Onena, zeukan izena. Eta, kurioso, anedota edo da diskoaren kantoan, onena ipini beharrean, ez dakit falloa edo, onema ipinten zauen. Eta bat emazo guztiek, etxo, egunero, drogaka ekan, aitormena, disko polita. Erosi duten azkena oindala biegun Type O negativen Oktober Rust. Ez da Ezkean Kriston estilo, inondik inora, baina da talde bat asko guztetan jatana. Oso ilune, jaleko aura bat hor, siniestro bat totala, eta disko hori ze erosi dut, azken hori da. Niña Coyote eta Chico Tornado bikoa osatzen duten Koldo Soret eta Ursula Strong bikoak disko berria kaleratu berri du, Haize Star. Musikalki aurretik landutako musika bidean sakontzen du taldeak, stoner eta rock musika izaki lanaren bizkarrezurra. Haize Star izeneko lana autoekoizpen bidez ikusi du argia eta taldearen iraupen luzeko laugarren emaitza da. Ricky Falner eta Jordi Mora soinu teknikarien gidaritzapean grabatu da lana, Casamurade estudiotan, Tarragona aldean. Guztira, taldea konposatutako 11 kantu biltzen dira lan berrian, eta laster izango da taldea Euskal Herrian zuzenen ikusteko aukera.
Apirilaren 11ean Bilboko kafe antzokian ariko dira. Egun bat beranduago, Gasteizko Jimmy Jazzaletoan joko dute, eta apirilaren 13ean Donostiako Intxaurrondoko kulturetxean. Arrasateko Never Surrender taldea, bueltan da 2 kontzertu eskaintzeko. Duela 5 urte eskaini zuten azkena eta geroztik Lozorroan izan dira. Betiko talde formazioa zariko da Never Surrender. Potxoko ahotsetan, harri gitarretan, dura basuan eta atxi baterian. Oraingoz 2 zuzeneko emanaldi iragarri ditu punk rock bandak, aurrera begira dituzten asmoak azaldu gabe. Horietako lehena Tafallako Kube aretoan ospatuko da martxoaren 30ean. Emanaldian, Dekotes eta The Guilty Brigade taldeekin aritzeko. Bigarrena, Arrasateko Gaztetxean izango da, apirilaren 13ean. Eta bertan, Batek talde katalana izango dute agertokian lagun. Tafallako kontzerturako sarrerak ohiko tabernetan eskuratu daitezke. Arrasateko emanaldirako berriz, Gaztetxean bertan salduko dira, egun berean.